prest bigarrengo platera egiteko, eta platera izango da... Bai, izango da zigala fideoarekin. Hori da, zerrexe ematen duen, ez da? Ikutu berezi bat eman, seguru nago. Hasieran ematen du ezer ez pasatzen bezala, eta gero bukaera beti, tak, eta bukaera ona. Osagaiak izango izkizuet. Zigala, fideoak, intxaur muskatua, oreganoa, tomatea, esnegaina, ardo txuria eta karrazpinak. Kristo, zen ditut osagaiak. Hori da. Bai, ba, bueno. Badia izen batu beste berriak, baina hori gehoxio. Esplikatu behar nolako dian, bai. Ba, bueno, egiten platera haudeko bi parte. Fideoa bat, tostaut egiten duguna, eta beste parte aldetik daut zigala. Eta gero guztira bat egin da? Bat egin da, hori da. Lehenengo, hasiko gara egiten igual, fideoa... Bai, kolori ematen? Bai, hori da. Olio pixkatekin? Bai, olio pixkatxo. Martxan jarri batzua. Hori da. Zortzen dugu fideoak. Berezia dira, ez da? Bai, ez berezia. Lortzen diadebek txinetako denetan adibidez? O ez dela supermerkatutan ere bai? Supermerkatutan ez da genik egon. Ze finak, Bai, finak eta zuri zidez. Bai. Eta honekin berdi, egin berdi hauan kolori pixkat eman. Bai, hori da. Gorritu. Bai, gorritu pizkatxoa eta gero ja kenduko olioa. Bai. Eta pizkat... Ze finak zendian, Behin hemen egin ginuen fideoa, baina orduan fideo normalak etxean egitzen ditugun fideo meme horiek hartuta. Bueno, itetzen da fideo normalekin. Baita ere, baina honekin erraza bat, fideo normalak korritzen dira pilo bat. Pilo bat, bai. Mantentzen dagoelan kolorea. Ah, bale. Oso ondo. Baina zuek adi egon, hau fideo ez baren batzu bilatzen, bai txoko fideoak egin da listo. Baina, hau, pater berezia. Hori da. Bai. Bueno, zigara egiten dugu bi partez. Lehenengo burua parte batetik. Bai. Egiten dugu, hola. Hori da. Bai, etxeinen gorritu martezu, ezta? Bueno, bai, baina, nahi zuen pinor. Bai, hemen nahi ez, bai. Zatengo bizkat olioa. Hori da. Nire gatikan ez, kamara gatikan, Bai. Gatsa bizkatxo bat dago. Hori da. Eta ardo zuia. Zaren, suabe egiteko epiko hola. Tapa. Bale? Hemen labia bezala egiteko da, hor. Hore... Bai, hor txen, bizkat, gorritu eta... Eta oso egiten ipinezu, pentsatzen ez geho, dena probitxatuko gala, Karo, hori da. Ja, hon ikusi zen gorritzen ari da, kenduko olioa. Bai, nahi erakutzi eta bere ere bai, gorritzen, bai. Ari da gorritzen, kenduko olioa eta botako esnegaina. Arki bat. Olioa mene, bai. Hori da. Botako esnegaina. Eta hor, egozi dira. Bai, hor egozi. Gatsa bizkatxo bat. Listo, hortxen, egiten euki, irakin da pixkatien euki, ezta? Bai. Eta gero pentsatzen esne gaina murriztu baita ere pixka bat. Parkatu? Esne gaina gero murriztu. Bai, murriztu mi da. Eta botako hemen moskatu. Hori da, intxaur muskatua. Hori gaur ikasi da. Azken finen zer da, no ez moskada, baina intxaur muskatua gaurtik gana horra. Hori da, bai. Hori da. Etzen dugu hemen, murriztu arte. Tan beste, gorbutxa ingo duena da azalaken. Azalaken, no? Bai, ingo plantza moduena. Bai. Hori da. Txiko pizkate... Txiko partea. Zigar hori pizkate indar pizkate jo. Bai, oso. Bai. Hori da. Hola. Hortxe. Bai, txiko hemen. Azken pausua izango da, zeke, bueno. Bai, testura aldetikan buelta eta buelta nahiko dalako, ez da? Bai, en berda, justu egin da, zuri azalabarik egiten da... Segituan. Segituan, bai. Bai, hemen hasi da, burua, kriskaz, kriskaz. Epa! Ezkerrata bauta dakago. Bajatu bat. Bai, Bai. Honen ingo dugu, zepe bai da... Hau da... Zeta berezi bat. Karrazpinak. Karrazpinak, errekako
Zea, perretxikoa perretxikoa, bai. bai. Honek etortzen diez, ez hidratatuta. Bai. Habe, gure inguruan ez dira bilatzen. Ez, kanpo. Osa, erosteko aukera badaka, baina gure herri joan aldamenak ez dira sortzen. Ez dira sortzen. Hori etortzen dira kanpotik. Kanpotikan. Daiko zapore bizkate... Berezia, ez da? Berezia. Eta horiek ekartzen dituzue, poltzetan etortzen dira, lehorri da. Hori da. Eta gaur pixkatekin egiten dira, hidratatu dolaxen zabaldu, ez da? Handitzen da riba. Bueno, aia, fideo aia. Neko, ja. Egin da, ja, itxingo hemen. Eta ideia hauek, zuek, igual, bidaiatzen debiltzen zegoela ikasteko eta pixkat? Bai, hortikan ere bai, ez da? Bueno, asko, eta... Bai, eta beti ikasten da, ez da? Hori da, mugitu bat zara, eta, bueno, eta ikusi zer dago kanpotik, eta... Hori da. Naiz da oporretara jun, beti adio tentzazte, merkatura jun... Hori beti, hori da... Beti, ez da? Zekita, defektu bat edo zer den, baina, bueno... Bueno, mira... Ba, igual piku, hemen igual tomate egiteko... Zu pentsatu, etortzen dien turistak, hemengo merkatutara etortzen dira baitare bisita, ikustea eta... Bai, hori bai, egiten da. Bai, hor beste... Irudire batzuk egiten dien merkatuen... Amata, igual, jagongo da. Bai, amata ingo dut, bai. Bale, ondo ikusi, nola da? Hola txan? Izkat itxita mantenduko bere zukoarekin? Bai, epa, jata ingo. Bona bigu hemen igual tomatea eta biguru gorputxa egiteko, bale? Bale, da gora, hemen sartuko pizkat olioa. Olio pizkat. Hori da, bai. Sartuko tomatea eta... Zure txiko hori. Lekako zure txikoa. Bale, Karraspinak. Karraspinak. Hain zabezatzen, nola zan karraspinak. Karraspinak. Ez da horrexa, Gatxa pizkatxo bat. Bai. Eta baten dugu oregano pizkatxo bat ere. Bale. Beroten zuen. Bai, aneiz berotzen, Eta berua dago, Bai. Bueno, ya da, ingo guia segiduen, ya... Bai, momentatu nago garritu betxut, horrela, laza egiteko lana, Hala xe, bai. Ba, ze. Hor pixka ez bakarekan, eta? Bai, butxo egiteko, ba... Butxo bat, eta bueno... Hemen gorritu ingo duzu, buelta eta buelta. Buelta eta buelta, eta... Gatza bizkatxo bat. Gatza bizka bat. Buelta mango ya. Hori, eman dizu buelta. Zeu zei datorren hemen, karraspinak zeu zei berezi ematen dio, ez da? Oso berezia. Beko zapore eta usaina oso berezia. Horre, baten dugu bizkat oregan hori, eta potentziatzen da hori. Potentziatzeko bizka bat, ez da? Hau, ze pena zuei ezin transmititua, bai. Ezin dugu. Hemen bertan geratzen da, hori da. Hasiko da, igual pizkat montatzen. Bai, hasi montatzen, bai. Bai, digo fideoa lehenengo. Bai. Hola, fideoa. Hola, xen, hori da. Filipineko pizkat. Hau ezin esplikatu. Filipineko. Ez da gena, bai. Burua. Kainola, niretzako da uzai berezi bat, esaten da batzutan gogorazten dit beste uzai batekin konparatzeko eta hola, ez dakit. Txien, karraspinak, uretan bihundu, eta gero, aber ze pasatzen da. Eta pizkat hemen geratzen da beti. Zigala batek ze joko mantion, ez da? Zigalaren... Zukua, bai, hori da. Eta baten dugu gorputxa gainetik. Hori da. Gelditzen dian zuko jaize garrantzizkoa dian, ez da? Bai, arematatzeko. hori da... Garrantzitsuna. Zu artista, listo? Ya está. Holan da, dira, zerraz, eta ze polite egin duen. Azken ikuituak ezan, eta berala dastatuko dut. Karraspina batez ere. Oliotan fideoari koloria eman. Zigalari burua kendu eta oliotan gorritu. Ardo txuriak gehitu, tapatu eta utzi lasai. Fideoari olioa kendu, esnegaina gehitu, intxaur muzkatu pitin bat ipini eta guztia murriztu. Tomatea zati txikitan egin, karraspinak gehitu eta oregano pitin bat bota. Zigala izatzari azalak kendu eta zartagian gorritu. Osagaiak platereratu eta aurkeztu.